Zoriontsu gara, zer kiten gaitu zoriontsu. Gure egunerokotasunean zer momentutan topaien du zoriontasuna. Zer kezkatzen gaitu. Galdera horrei danak ikera urten gara gorkuan arraseteko kalietara. Bai, momentu honetan zoriontzunaz, lana deket, familia ondo deket, osasuntzue nau, osasune ondo deket, así que bueno, holan printzipioz, bai. En gran parte, sí. Oroar baietz esango nuke, hemengo jendearekin oso gustura nago eta lagun asko ditut, lanean ere gozatu egiten dut. Momentuz baietz esango nuke, denetik dago, baina esan dezaket zoriontsu naizela. Bastante zoriontsuna, hasta denaz kejetan, ez. Bueno, ni pentsetan dut igual eguneroko gauzetan, ez da? Azkenien zoriontasuna ez da gauza bakar bat, zer momentukue. Eguneroko gauzetan, hori esan dututena familia, lagunek, lana, dana, ez dakit, holako gauzetan. Nire familiarekin eta lagunekin egoteak egiten hau zoriontsu, baina guztiaren gainetik osasuntsu egoteak egiten hau zoriontsu, hori baita, garrantzitsuena. Geixen Andriek. Eta Andrietik aparte, hortue jaukat, eta hortuen itxegua bizimurue. Da, eskara dauketena bestela honazkio, txetxa noa haute itxuen, baina haute itxuen, ez barriz itxuen torten. Bilobekin nagoenean izaten nahi zoriontsu. Atez be lagunekin egotian, o bebai hemen Euskal Deixen mendira jutia, horako gauzak, ni uste dut suertia daukagula hemen bizitzia eta bai. Jente txarra iguel, ez, edo ez dakit injustitziak, edo lakoz gauzak txarrak die, azkenien orduen, niretzat hori. Gaur egungo munduko egoerak eskatzen hau, badirudi dena arriskuan dagoela, batez ere Israelekin gertatzen ari denarekin. Antikali mahaitzapa horrek betik giltzen da hil, hainbeste lagun hil. Eta nik atzamarri mehikoenan esugun, eta atzamarra joiteak edalako mehikoena, eta beste batzukan jota hiltzen, hoi neukitzuatu hori emetik egiten. Batomatek horre faltado zeo zer. Bueno, los bollones que hay en este Orain gertatzen ari diren iskanbilek batez ere migratzaileekin. Bestelako gauza asko ere badaude, baina hobe zer konkreturik ez aipatzea. No decir ninguna concreta. Gerrak tolako gauzak, bain justo palestinan kontuakin, bai. Bukatzen diolako gauzak, eta hori, batez horako gauzak eta gozia tolako gauzak.